Teorian, bagaude zuzenean, betiko lez konpratuko dugu. Hasi baino lehen ea dena ondo doan Twitchen, gogoratu Twitchen gaudela. Herbiotara. Badirudi oraindik ez duela kargatu. Badigo pizkatxo bat. Transmisión, bale, teorian, bagaude zuzenean eman segundutxo batzuk. Bilera hemen bat gauzetan. Tuitazo bat botako dut, erratu naiz. Momentutxu batetan. Isilik egon grabatzailea. Bagaude zuzenean lagunak. Eta botako dugu ere Twitcheko kanala. Orduan printzipio hemen ikusi beharko litzateke, konprobatuko dut dana ondo doan. Ikusi beharko litzateke, kaixo, zelan ondo tazu bueno zeba beira ezan entzun nora lubihotza da. Ea kargatzen duen eta ikusten dugun. Eta ikusten den, hobeto esan da. Offline, ez. Ez nahi egongo egiten zuzenean YouTubeen, ez da nahi gabean. A ber, eman segundu bate. Igual erratu naiz perfilaz. Balitekeela. Emisión en directo. Sin conexión. ¿Qué va? En vez. Orduan zagatik ez da ikusten. A ver. Igual delayaren gauzak dira. Balitekeela. Kargatu mesedez Twitch. Horren badirudi baietz. A ber. Bai, orain ikusten naiz. Bale. Orain baitxe, bai, gaudela orain bertan zuzenean. Jarriko dute betiko lez mugikorrean Twitch kanala ikusteko eta zuen komentarioak ikusi ahal izateko. Hor, kargatzen dagoela. Hor zentzuten naiz. Primera, kaixo lagunak, hemen gaude bueltan. Lor, gehiagorekin. Orain gokoan. Eta jarretiko dugu klasifikatoriekin, pizkator solasean. Jasuna pizkata parkatuta daukat, bale? Denbora emon, nago maso bat bukatzen, urrea lortzen. Eta alpristaren maso gutxora bera badaukat amaituta, aldotu behar ditut karta batzuk, baina denbora emon, urre asko behar dudalako amaitu alizateko. Eta izaten balola horretzatuko dugu, orain prontzei dukaren. Zaiatuko gara igotzen, puntuak lortzen, lortu behar ditugu. Puntu eta gero bi partide irabazi igotzeko urrengo ligak urrengo satira edo horrela ez dakit ondo nola ditzen diren brontze 3tik brontze 2 igotzeko kasu honetan. Minutu bat itxaropena, me cago en hile egingo naiz itxaroten. Zer gehiago, bueno, bori, ea
lortzen dugun igotzea brontze 3tik brontze 2 gutxienez eurrengoko egun hauetan. Badaukat, gaur zuzeneko egingo dut eta gero jaten naizenean utziko dut errenderizatzen beharko bideoa izango dela Rome 2koa, ea gero egingo ditugu, ez dakit, printzipioz 4:30 arte edo, ordu bete edo pare bat partida bakarrik, ez daukat askoz gehiago gogorik nahi. Holan grabatu dezaket pizka bat Crusadeekin gehiago, eta ikusiko dut zer gehiago grabatzen dudan edo ez. Momentuz, pizkanaka, Crusadeekin luzerako doanez, nahiago dut grabatzen joatea, zeinen beste gauzak. Aurkitzen digun partida. Barkatu, nagoela hemen nagoela eskenago zain nire gozatxo baten zein nabil eta gaur joan naizen bila. Zeratu den zain mutiko neri. Cachis en la mar serenita. Zorkitzen edo zer, me cago en sos. Vale, bardun, jode, bardun, partida bakarra egingo dugu, vale, nintzen zongo gara zunera, nintzen azteko jokostatu zego elpitza partida, ia lortzen dugun irabaztea partida, ezken aldi honetan nahiko txarto noala. Aldi honetan neko ez dut lortzen hor irabaztea. Kauen sos, oksidatuta nagoela, oksidatuta. Eta ez du zindugu txakal vote Zika trattori, italiano. A2, ea zer baneatzen duten. Bate bakarra egingo dugu azkenean, laguntza eskatzen didate. Vale, eskerrik asko probituko dut momentutxu batetan. Aldudan bezen pronto. Horen txertan ezin dudala. Barkau, Horentxe bertan hemen egingo dudan egin dezakedanak da. Hau hemen di jeitzi, ea hor pizkat hobeto entzuten zaidan. Jeitzi diot hobe zeri zuzenean, mututu diote 20 edo. Ea hor hobeto entzuten zaidan edo ez. Jeitzi diot horre 20 gutxo gara, oza, jokaren soinua ez diot jeitzi zuzenen. Jeitzi diot hobezeari errapatzen duen soinua, hobezeak, kaskoetatik sartzen zaion soinua.
esan kaskoentatik komientzuen artean, jaitsi diot, bale, holan hobeto entzuten zeidan teoria, murriztu beharko luke. Bestera gero, azten garenean partida zio zein pronto jaitsiko diot be jokoari. Eta listo. Teorian ja, pizkat, baso hotxu beharko litzateke. Haran ere hemen, nazu stop. Nazu stop. Nazu stop. Zute banatu zez, gauza txarra. Ban Jack play, no, ban zengo, mosfean Jack open zone. Team, I can't play Jack's but I like to play Shaco. Bale, Shaco jungla, Jax eta Jax bere saltoekin. Bitxia. Shaco. Ongi, mi esker Prodigy. Neu, bale, ez dugu ikusi horrenik zen den nahien mida. Nik ekin geratuko gara printzipioz. Printzipioz ez dakibulako zen den haien mida. Eta nik estun horrekin ondo etorriko zaigu. Eta eskerrik asko, Prodigy. Gero suposatzen dute joko barruan berez, ja pizkat hobeto entzuko dala, jokoa berez daukalako musika fondoz, ez da hemen hautatzeko movida guzti honen bezala. Hemen igual indartsuago edo musikatxo hori. Jai. Baine bot, gure baine bot. Ok, pick tank, please. Ez que ez ditugu tankeak, egia dira. Egia da ez ditugu tankeak. Ez ditugu tankeak, baina nik estun bat daukat eta hori... Yami ni ochita renchū o karu to shiyou. Haruto. Bueno, haiek be tanke, bueno, Maokai tankea da. Baina, bueno, tanke bakarra baldinte badute, hemen koska egongo da korki kentze arditik, gero Nasus, edo ADC lehenengo ADC-ren arabera, baina, bueno, segurazki Maokai, uste dute mid joango dela, ez baina biltzarto, Nasus top. Vale, korki izango dut orduan erdian. Lisandra. Not Lisandra, ze pena. Vale, listo. Orduan, ez baina hiltxarto, Lisandra eta Thresh boten. Nasus top, korki miten eta Maokai jungla bezala. Ustez, nire usteak dira. Zer eta Maokai be miten joan daiteke, baina ez dut uste korki bat joatea jungla bezala. Hombre, dena izan daiteke, bale? Osea, gauza guztiak egon daitezke eta gauza guztiak gerta daitezke, baina printzipioz ez dut uste. Suposatzen dut korki miten izango dela. Eta nik tibos izan arteneko fastiatutako gongo naizela. Baina, bueno, ea zelan ataltzen den moida dena. Orain, segundo batzuetan beltzez ikusiko duzue, bale? Orduan, segundo utzu batzuk. Horentxe bertan aldatzen dizu dela iruditzoa. Kargatzen dagoela. Ea, kargatzen didan. Falta zaizio zelor erdi txanda mantentzeko muiko horrela horrelako moeda hauek eusteko horrelako zozer. Vale, primeran aldatuko dugu ona eta hemen emango diogu agregar
dispositibo de captura de vídeo, ez duk ez dakiz arretez daukat gehituta, aztu zet gehitzea. Tapa gatuko dugu hemen, onartu. Eta printzipioz... ai, joder. Joder, itxoen, segundutxu bat. Ez dago, non daude gehizitzok, itxoen, zoranek... Lan ikusten duzu bitartean, a ber, zer izango dugu. Thread support, korkikular eta abar... Maokai jungla, justo. Prodigy, bagia esan da, primeran doakit txartel grafikoa, bale? Inolako arazo 0. Oden ziurazki arazo izango zen... bestearena igual hil urte zituen eta igual... Non dago, orden? Baina, zergatik ez da ikusten... Kagoen la leche, zait ikusten, kamera. Kitar, bai. Bala, hostia. Lertzen ari zaidala! Hortxe, lagazoa norituko duzu nahi bertan. Txater grafikoa primera ondoakit. Inolako arazo 0, 60 frame dena. Eta, kriston gustora. Vale, aceptar. Orain. Joder, estoy aldatu itxoin, A ber, orain, kriston haundia ikusten didazue. Kaixo. Zutala aldatu hau, 60, aceptar. Eta orden... Epa, vale, ez, goian ondo zegoen. Arriba. Summoners Rift-e youkoso. Minioiak agatzen dira. Vale, kuba. Anirekin beti kuba lehenengo. Hau dana, ona... ミニオン出撃まであと30秒。 Zergoa pizkate, erdel dau. Super gustora txartel grafikoarekin, egia esan da, zineiz kesatu, €150. MSI GTX 750 Ti, bigida bat dranetara. Kriston bitxo olako gauza bat edo, gutxo gara bera, kriston bitxo ondia. Bi ventilagailu gainera, super ondo. Vamos, Mafia bi jolasten dut, como Dios manda. Mafia bi primera ondoakit, Lola hori ikusi dezakezu hori frame, osea, gustora. Ezin dute zer gehiago. Erosin nahi baduzu gomendatzen dizuetala. Da... 750 Ti oze bertsioa. Era bizkatxo bat hobeagoa dituen bat... Ostia, daukat hemen Lisandra. Ostia, ez nuen espero. Gogoratu anirekin ondo laskitatxarena eta Lisandra ez banabil txarto izosten zaitu, estunatu egiten zaitu. Oso pasiba dabil. Oso pasiba dabil ikusten dudanez. Opa. Baina, bueno, hobeto pasiba joatea. Oi ba. Gaude jai aurrengo nivelean primeran. Vale, ondo. Bai. Ondo. Kontxi! Errendimentuz be primeran doakit, eta alimentazio iturri berria hori be primeran doakit. Oso gustora beraiekin, objektu berriekin. Zinaiz kesatu, inbertsio ona. Gabonetako opari bikaina. Aupa, idrebin hori. Dut ikusten, tokat guardik kontu zibili behar naiz. Ostia, aniren arazoa anirekin daukadan... Ostia, ze ondo. Anirekin daukadan arazoa da... Hau. Nahiko... Mana... Gaztau egiten dugala.
horregatik be oso garrantzitsua da las hitarena. Vale, sako nadator. Sí, ez daukate inolako... 敵が倒されました。 Ez daukate inolako gor... Osa, opa. Todo inolako mana kantitatea. Hau, txiko dugu hemendik haien jungla agertzen badira. Hombre, irabazle beti. Baina, bueno, izotza urtzean be... Epa. Tio. Tomodachi! 味方が倒されました。 Venga. 敵を倒しました。 Bai, banoa bada. Uste dut. Ah! 倒されました。 Sua izotza urtzen du, baina izotza urtzean ura da, eta ura sua itzaltzen du, batzutan. Batzutan ez beti, batzutan sua ura eramaten du berarekin. Osea, ura be erre daiteke. Benetan. Ura ere erre daiteke, eta adibidez frogatu estela etxean, hori bai, olioa izan behar dau. Frogatu negunen baten izatea olioa hor bero, eta gero ura bota. Egingo duzuen kriston zutea, bikaina izango da. Erosteko hau eman digu, ondo gero, ondo etorriko zegu barra balon eta alakoak egiteko. Kill bat, orain Lisandra eraman du killa, killa baina bueno. Bez, haien jungla be, ja pizkate txartuago egongo da. Joder, ja! Kirisbri, ja? Kirisbri da erratzan doala. Bueno, ikusi dezakezu letra gazteleraz, ez dakiz zergatik insultzen zeiatzen zen. Osea, Japoniarra ez ditut bakarrik haotxak, ez letras. Txup, ondo. Ondo doa, farneoa. Txupa. Apai. Leza dauka, benetan. Gure W-aren arazoa da oso horbiletik jo behar dala. Ez daukala... radio... Vale. Eskerrik asko, sako! Oso majo izan zara... Ostia! Saiatuko dira Lisandra... ¡Ja! ¡Qué bueno! Saiatuko dira Lisandra fideatzen benetan. Alan bada... Asko zure defentsibo jarri beharko naz. Gutxenez Tibers izan arte. Bai, egia da, derbenarena oso ondo hasi da, eta nik kontu zili beharko naiz Lisandra honekin. Badirurik, kila ez du bera eraman ez baina biltzartu. Kil bat dauka baina kilitu dik, bai. Neko defentsiba joraztu beharko dut. Gutxenez Tibers lortu arte, eta ja 20 Tibers izan da... Hau bai, orain txa... Dana ezberdin. Tibers! Tibersekin... Dena asko zele politagoa izan. Venga, eraso bat gehiago. Listo. Tibers eta estuna kargatuta. Ez dator, Ez dator! Zein ondo dakien zer datorkio nobeto. Ja. Hostia. Rampage! Zeotor, gehiago kenduko. Ez egin zeuretxako za... Azten dabil. Thanks.
utzi dit. Ke majo. Ba, hori bai etorriko segula primeran. Uste nuen laguntza nahi zuela. Vale. Dekogu estuna. Mikataがタワーを破壊しました。 Hostia, pare, eman diogu. Hearthstone egon bezala. Hostia, pare. Hostia. Es Mercedes. Venga ya. ¡Wow! Salvada. Salvada por la campana. Osea, kriston fokusa egiten ari didate benetan. Kristoneko fokusa. Zer dabil hemen gertatzen? Utsi dio hemen guard bat benetan. Ostia, behan ¿Ke? Behan lehertu dute ya dorre bat? Kenduko dugu guard hau? Zer demontra gertatzen dira gaur? アンストッパブル。 Joder. Gaur topatu nahi sobrenekoekin edo? シャットダウン。 Uff. Ondo. 味方が倒されました。 Goa sona. Hemen nagoela. 味方が倒されました。 Vale, liatu. Ya, la he liado parda, básicamente. Cago en la leche. Nahiko parda egin dudala hemen. A ver, Tibers de Kogu. Botako dugu, botatzen dut besteak beste izateko Tibers. Joan behar gara korkilen bila lehenik eta behin. Ah! Oh! Eskerrik asko, Tibers! Bai, venga. ランページ。 Qué bueno el Tibers. Hostia, maika minuto eta gaude. ¡Oh! ¿Zablizkean hori? Ahí va la hostia. Venga, estuneatuta. Ah, ze pena, zenukan. 敵が倒されました。 Ondo. Estuna ahí. Ba, es que badiru dio zet, baina aniren estuna tela, Primeran dator. Joder, bat talde bikaina tokatu zait orain. Vale. 味方のタワーが破壊されました。 Aguas, tratando de borrar villas y total. 味方がタワーを破壊しました。 Partida bikaina esaten ari da, oza, jol. Vale, atxere egingo dugu, bakatuko dugu eta objetak erosiko ditugu, txiko dugu hemen ikusgarri izateko zonaldetxoa. Partida bikaina gaurkoa. Jode, ze suerte. Nik ez dagoela dana bukatuta, ez? Hainbat gauza... Dragoitxoa? No cago en die. Me cago en die. 敵が倒されました。 Gauza bera 敵が ingo 倒 dugu. されました。 Gauza bera. Adibidez, eta gaina badeko berriztiars, bueno. Tibers, tengo objetua, minuto a mero, eta ya, gaude. Ya, inhibidoreko dorrean. La hostia. Zinta leona tokatu zaidan, ez? Buah! Ze hosteak ematen ditu Draven horrek. Joder!
Ui, bala, hostia. Atzera. Fresh bat. Stres hori salbatu da gaintxe bertan. Ez neukalako prenderra, justo hor, bestela hilda. Bestela hilda. Ongi. シャットダウン Sí, ona datoztela. Atzera, ez eso, ez gora. Ba, neuratuko nahi zona defentsara. Hobeto esan da jongo nahi zaiekin. Ondo etorriko nahi zela. Jode. Guazen hemendik lagunok. Harrapatuko naute, lelele. Vale, nasu zen bila, vale, ongi. Hilda. Erratu naiz! ダブルキル 味方がタワーを破壊しました Hostia. Mana gabe nago, vale? Osea, lasai. No, dorrera jo bai. Horretara puntatuko 味 egiten 方が nahi. タワーを破壊しました Mamma mia, alako paliza? 味方がタワーを破壊しました Draven boss bai. Egia da, Prodigy. Tibers, estunarekin ondo botata, Draven akatzen ditu guztiak. Egia da, zurekin bat nator. Guztiz arrazoi osoa. Baina, kompleto, Osea, vamos. Dudari gabe gainera. Eta gaude punto horretan nun igual, egiten dugu, behitu, hemen bota dute beko dorre, atxo. Gaude punto horretan nun, hau hartzen badu Dravenek, vamos. Listo, eginda. Bai, bano. Ostera, no hemen... Guard bat. Ai, joder, agua, kat. Lerdo gabe. Venga, berentzat. Nola hartu da azken, Blitzcranek, hostia. Listo. Ziur. Noa ja mendik. Bizitza rekuperatzera. Hostia, ez dute behar nire laguntza. Zertarako nire laguntza. Ani, soberan zaude! Lasai, joan basera. Joder, zenbat doa. Amaika bat! Chaval. Hori ja geldi ezina da. Simplemente, osea, egin dezak nahi partida bera bakarrik. Egin dezake partida bera bakarrik. Bueno, partida bakarra ezin dugulako gehiago jolazten bertan, bueno, primerako partida. Ez nahi zentzen Draven!
Kaixo! Uno dice pescata raro, David. Buah, primera, hau basutoki egin da, Horan, hasi, komentatzearren. Horrein da. Listo gure Andrek, vale. Zenda, Draven, tokatu zaigun Dravena bikainakoa. Simpleki. Zin naiz, zin naiz kesatu. Pelota! Ondo. Dragoia, bigarren dragoia. Horrein zurazki defentsibo jarriko dira. Joder, eske betik. Gu joango gara lasela zaiona. Jendilla. Hobeto esan da. Nire zara! Ba, ez zara nirea. Joango gara dorre apuntze. Bueno, partida bikaina intentsoa eta... Pongo gara inhibidora hobea puntue. Hala minoi gehiago. Haien kontra. Venga yo. Vale. Beto, mira gola turki. Beste inhibidore bat bera. Igual hemen joan barko gara, momentu batetan. Ital. Neko erdi eginda, baina... Ja oso push utzi diegu hor. Bakeatuko dugu, ni gutxenez, biok, bai. Eta garbi. Neko push utzi ditugu. Epa, azotan neukan hori esko da bario. 5 segundu. Lau, iru, bi, bat... Bai. Baratuko dugu hau. Eta joango gara hau egitera. Ja, badela gara ja. Lekugo estu nabe. Lagazo pizka bat nabaritu dut, Ez dakite lagarekin ikusten duzuen edo ez. Lagazo par bat nabaritu ditut, igual nire... Konexia batik da, Nik ikusten dudala nizkat igual lagarekin, baina bueno. Hau iaia bukatuta dago. Nasor! Nasorra egiten badugu ja izango da GG well played. Agur. Nasor. Edo buzeatzera zuzenean. Bai, ikusten duzuenez ez ditut erabiltzen botak. Aspaldi neka gainera. Bezerako pro player bat, simpleki. Amabi asistentza ditut, Tomodachi! Eta simpleki errendituko dira ja. Badago egin da. Tibers, atera eta lagundu! Tibers! Partida bikaina, benetan. Jode! Partida bikaina. Hostia. Haze partida jolastu egin dugun.
Haze partida gaurkoa, 23 puntu, ez dago txarto. Ez dago txarto. Mango diogu Dependoneri eta Blitzcraneri behi. 15.000 aurre, 15.000 aurre. La hostia. Iaia bikoiztu digula gehien hoi. Ai ama. Ea non jarri dugun ja eta... Ea non jarri digun ja bitxikeriz. Nalartibo garen, bitu. Partida bat ja, zazpi posizio gora. Osea, tela. Ba, hemen utziko dut, kide batek laguntza eskatu bai didalako, orduan bakarra jolastu dugu, baina bueno. Espero guztuko izango duzu eskerrik asko, bakizu egin behar duzuen. Birrigoko dute orain hemendik gutxira YouTubera. Beraz, lasai, eskerrik asko pordi joregoteagatik be. Eta urrengora arte, ez dakit dela noiz izango den urrengokoa, baina bueno. Urrengokoan gehiago, intentsoago, espero dute gaurkoa bezain primerakoa, eta zaindu, urrengora arte lagunok, agur!